gaur aurkezten duen diskoa, da bilatzeanen 8. disko, guk, Gaztelupeko Zumuruan, ikia batera esatu ginen, ibilbidea alkarrekin hasi genduan. Ez dakit, guk ikusi duguna bilatzeanekin, diskoetan bebai da talde bat, iningo presa baren, gauzak ondo egiten, bere ritmoan, eta hori guri bebai irakasten hau dizia emondozko izteko moruan. Prisa bai, gauzak ondo egiten di eta eranin dago adibide on bat, Dominio horrez da, antzanen azpeiti aldean, Urola aldean, umeak eta izutzeko, edo umeai kargu hartzeko Dominio horrezekin egon mehatxatzen momentu. Bazia ondo portatzen, edo ez ondo bazkatzen, edo garen zulorik hartzen berea dala, Dominio horrezetoreko da eta eraman guztik. Piskate, el hombre del saco, no du behintzat hori dugu ez, baina Dominio horrez orduan, portamen diren esutik jaso nuen egin. Eta, gustatu ditu egin pila bat, kontraste hori ez, don eta inorrez, gero, azkenean zaiko nadie bezala edo, itzule edo ezakik zuzena da edo. Baina kontraste hori oso indartxo egiten zaigu eta horri tireak ere, momentu batean ere jarritu ezazte Dominio zentokian da esan, eta zein da Dominio horrez, eta horrek bere gora berak ere izango ditu eta berak ere noski igual noiz behin beldurra pasako duen eta beldurra eragile izan. Horren pixka figura hori hartuz, Dominio horrezen figura hori edo hartuz azken batean bere bitartez, gure kantuen bitartez transmititu ditugu Dominio horrezek izan ditzakeen lesioak, porrotak, gainberak, oroitzapenak, mamuak, pixoak izan da aitzaki bat behikulizatzeko edo bideratzeko guk azken honetan izan dituguna hainbat sentsazio. Orduan, hortik diskoa gutxi asko diskoaren izan dugu bat. Eta ikusten kantu gehienak zorrotzen direla, ari horretara. Eta betiko elementuak erabili ditugu, ni bajua, ni bateria, joserra, baina hori klabea zan hori, ez nola gauzak sartu, baina kantuaren sarmo hori manten. Eta, nire patmenez, kantu diskontan, ahotsak ere garrantzia handia horrak, goinoak eta iman ustez, eta podiak pertsonak dira hartzen nahi dala, eta kantu aldetik eta egiten. Gero eta arruko hau dira eta eta hartu noi, gure hortzen dira hori, nola emantzen du freskotasun hori kantuekin. Eta gero, igual horregatik ateratzeko ere disko nahiko akustikoa eta egiten oso badaude elementu asko, baina ez dute asko distorsionatu kantua. Eta gutxi gora bera, hortik ondia diskontako gora bera, gero ere timak harmonika kino sartu diskontan ere, timak garantzian dira zuela kontan. Ez dira da kantu izortzailea ez, eta bera iso asko dauka diskontan. Eta goi duguna bera arropa jantikoa, modu gobi. Gure asmoa da abenduan egu berria baino lehen hainbat egunen bozpasi kontzertu egitea eta guk gaur bi nabarmendu nahi ditugu bi kontzertu guztiaren gainetik. Lehenengo abenduaren 7an Durangoko Plateruenan Durangoko azokaren baitan eskainiko duguna. Dominio horrezen disko guztietzen izango dago eta zutenean barituko gero giruak eta baita ere konsolazionean atakarro eta azan ditugu. Eta hurrengoa eta guretzako erronka handi bat izango da abenduaren 16an ostegunarekin iluntzeko 8etan Donostiako Victoria Eugeniako areto nagusian eginiko duguna. Leidor aretoan zuzeneko diskoa grabatzea erronka bat izan zen, jende horrean aretoa betetzeko apustua egin duako eta ondo ateratzen zaigun. Eta orain apustu berri bat egin nahi du Donostian Victoria Eugenia aretoa jendez bete nahi dugu eta
ditugu hemen Gipuzkoan gure kantu berri hor. Orduan, ditordu horietarako sarrerak dagoeneko eskuragarri daude ohiko tokitan, eta dagoeneko nahi duen gintzaia erostitzake sarrerak.